Arratsaldeon lagunak, zuekin Sofia eta Ramona ikastetxeko Abaroa irratia. Gaur urtarrilaren 26 da, asteartea, eta laugarren mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Egoik esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Unaik jantokiko menuaren berri emango digu, eta ondoren txisteak kontatuko digu Ekaik. Kirolak eta urtebetetxeak ere izango ditugu. Kiroli buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari, 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat huts egin zuen eta epaileak aurpegi egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Unai, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janaria gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frijituak eta postrea. Jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. Egoi, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu. Eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea. Kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Ekai. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu eta loro lebidun askatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tiraginez gero euskaraz hitz egingo dizu, eta eskuinekotik tiraginez gero katalanez. Aizu eta getatik tiragiten badiot, galdetu zion bezeroak. Talorak erantzun zion. Soso alakoa, lura jongo naiz mokoz aurrera. Eta txistaren ostean, amaitzeko gaur urteak zeinen betetzen dituen esango digu Aitana. Gaur, Jonen eta Maialen urte betetzea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean, eta opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztien partez. Hau izan da dena lagunak. Segi Abaroa irratia entzuten egunero. Gero arte hona parte.